Ai, ama. Kaixo, kuadrilla! Kaixo! Bueno, gu hemen gogotsu eta indartsu gatoz eta espero dut zuek etxean ere bai berdin egotea. Hori da, naia gure erreportaria erreportaje berri batekin etorriko da. Nebukairen zerrendara beste bideojoko bat gehituko dugu. Zaret berri bat. Eta gaur bi gonbidatu izango Bai, ditugu. bai. Beñat Maiz eta Ekain Ibarguren, gure zirkuko partaidea. Toma! Osea, zirku ekarri dugu gaur, eh? Bai, aritzuk egin duzu inoiz zirku ikastar hori? Nik ez dut inoiz egin, baina animatuko nintzateke klaun bat egitera edo zerbait. Nik egin dut. Bai, zer egin duzu? Ba, oialetatik eta arotik zintzilikatu nintzen. Oraingoan ere bai zu abantaiarekin. Bueno, aritz badakizu, nintzikitan ipurterre bat nintzen, denetik probatu dut, begira. Dantza, saskibaloia, pintura, antzerkia, eskalada, ingelesa ere. Baina zuk guraso gaitik egite zenuen, osea, eurak esan da, ala zu nahi zenulako. Ez, nik nahi nuen, eta nik aukeratzen nuen. Bueno, ingelesarena nire gurasoak esan zidatelako oso txarra nintzen, eta bueno. Bueno, nahi baduzu, intensibo batzuk eman dungo izkizut. Do you want some English courses with me? Bueno, doainik bada, agian... Bueno, agian lehengoa doainik gutxiko dizut, baina bigarrena you gotta pay. No. Hori ulertu duzu, nahi duzuna ulertzen duzu. Joango gara naia gure erreportariarekin? Ba, iguazen nahiarekin, zestakidakizu, baina guztaiaren 26an Udako Olimpiar Jokoen 33. edizioa Parisen hasi zen, eta nahiak zerbait prestatu digu horren inguruan. Ez dakiz zer den? Ba, ez dakit guazen ikustera. Guazen ikustera, Go. Naia. Kaixo bikote, dakizuenez 33. edizioko Udako Olimpiar Jokoak martxan daude da. Eta ni gaur kirol olimpiko bat probatzera etorri naiz. Mailu jaurtiketa. Guazen ba? Bueno, Nerea, zu mailu jaurtiketan kirolari profesionala zara, ezta? Bai. Eta Nerea, mailu jaurtiketa joko olimpikoa da, baina zuk inoiz imaginatu duzu zure burua olimpiadetara joaten edo... Nahi bai, baina lan gehiago. Bueno, entrenatzeko hasiko gara. Dauka heldulekua, zuk lehenengo jartzen duzu ezkerreko eskua eta gero eskubikoa behan. Gero eramate dituzun zapatillak ez daukatela marrazkirik zolan. Hauek ez? Bai. Eta gero eman behar dituzu bueltak, mailuarekin zure buruaren inguruan. Horrela. Ez, zu ez zara mugitu behar hasieran. Nien ez mugitu behar? Ez, mugitu behar dituzu besoak zure buruaren inguruan. Eta orduan, ematen dituzu bizpairu, Bale? eta gero hasi bartzara bueltak ematen. Tira, bai. Horrela, Bueno, lehenengo zuk egiterik bai. Bai. Zu noa zoaz? Nik uste rekorra lortu dutela agian. Zenbat metro egin dituz gutxi gora bera? 5. Eta baina 4 urte barru, olimpiadetara fijo. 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 Ikusiko gara. Ton, ton, taron, ton, taron, ton, ane prestal zaude. Ez zaude prest? Ba, nik orain emango dizut ingelesezko intentsio bat, bale? What would you say to someone that has a great outfit? Your outfit is amazing. You gotta say, work! Hori ondo badak begira. Work. Eizane, work! Horrela egin duzuzuke. Baina- Aritz nahikoa. I can show you more, if you want to. No. You don't want to? Bueno, pues na, ni no, ni... Ei, kaixo bikote! Bueno, kirolekin utziko zaituzte ez, naiz eta kirolen inguruan bideojoko pile bat egon, gaurkon eizotoitako bat ekarriko. Así que pres bagoa zela. Gaurko jokua Sky Children of the Light da. Mobilen edo ordenagailuan doainik deskargatu jokoa ireki eta segurazki totalmente galduak egongo zazte. Abisu bat emango izute jokoa ireki bezain pronto. Soinuak bideojokoaren esperientzian erdia bino gehiago adirazten du. Así que jolastu isiltasunean eta musika altuan eukitzen zuten. Hasieran joku huts bat dirudi, ezer berezirik ez duena. Bino lasai tutoriala da.
Bertan, kontrol basikonak ikasiko dituzute ibili, eganin, saltatu, gauzekin interaktuatu, pixkat galdua jarraituko zute tutoriala bukatzen zer egin ondo jakin gabe, bino hoi baita jokuan parte da, así que pazientzia pixkat izan. Printzipioz, jokuan meta Skyren lurraldearen eta beraien bizilagunen historia deskubritzea da. Hortako, espirituak salbatu, puzu ezberdinak desblokeatu, gure kapa hobetu, eta beste zenbait gauza inberko ditugu. Historia bakarrik edo norbaitekin pasa dezakegu. Nire gomendioa, jokua bakarrik hasi eta seguro online beste norbait aurkitzen zutela, berekin misterio txou bizitzeko. Ingurukoekin interaktuatzeko txat erabili dezakegu, baino ditugun gesto eta sonidoak erabiltzea da benetako xarma. Ez dakit nola espresatu zein magikoa den bideojoko hau. Urrengo astera arte bikote. Zuk familiakoekin bideojoketara jolastu izan duzu? Bai, klaro, bai, ez amarekin huira, klaro, baina nahiago dut orain egia esan lagunekin jolastu. Bueno, lagunak familia izan daitezke ere. Klaro, aukeratzen duzun familia. Hori da, eta gainera, familia guztiek ez daukete horrelan harreman bikaina, eta familia eredu asko daude. Horrela da, batzutan aukeratu den familia edo aukeratzen duzun familia da zure familia benetakoa. Ze polita. Claro. Etxan sentiarazten dizuten pertsona horiek. Hori da. Eta kalazka familia bezala. Hori da, bueno, hemen badugu Nebu, Naia, lantalde guztia, eta gonbidatuak ere bai, horiek danak, zarete? Bai, eta kalean txalentzak gurekin egin dituzten pertsona guztiak ere gure familia dira, ez da? Bueno, agian batzuk bai, ze askotan errepikatu dute gurekin. Bagoaz gure txalentxarekin. Eta ane, Zer, Arit? egin dut txalentxa hain polita. Bai. Hain polita. Igual, egin dudan elkarrezketaik politena gaur agertuko da. Bai. Oza, oso polit bat, txuritxoa, Ai, horrela, iletxoarekin, buruz iltxoa da, ditu begi batzuk horrela enamoratu egiten zaituztenak, ezin du gehiago esan zen, egarra. Bai, ikusiko dugu, Arit, jago gozartu zaizkit. Benetan, Nelson, maite zaitut. Misio berezi batekin nator gaur. Kalaskako maskota ofizialaren bila gatoz. Zenik maite ditut animaliak. Kalaskak ere maite ditu animaliak. Hau da, nire erronkari gustukoena. Guazen, bila, maskota. Bueno, ulertu jazu. Kaixo, hemen nago eta hemen maskota bat aurkitu dugu. Zure maskotaren izena? Saki. Saki, ze motatako txakurra da? Nora joan da? Begira non dagoen, Kali. Saki, xeri hor. Kamara aurrean eta nervioso. Ai, bai, eman. Ai, placer bat, Saki, placer bat, ni aritz nahizu. Maskota berri bat aurkitu dugu eta haren jaubea ere bai, zure izena. Behintzat, esatari bezala aldugu ekarri Kalaskara. Trukorik egiten edo jesartzen edo eskua ematen edo alako zerbait. Kamarari zerbait esateko? Bueno, barkatu, zure izena. Eta zure jaubea non utzi duzu? Azterketa zuen, eta haizu ni miopea naiz, baina nik uste dut hori arkume bat dena, etorri nirekin mesedez. Haizu, barkatu, momentutxu bat baduzu nirekin elkarrizketa bat egiteko. Horri ikusten dudana, arkume bat da, ez da. Osea, ena gozoro, arkume bat duzu. Eta nola deitzen da? Nelson. Nelson izena nondik? Bueno, hartu genunean, telebistan botatzen aizian, ekaitza zola, Nelson izena zuen, tardo nahitak aukeratu izan. Ekaitz bategaitik jarri zenioten izena. Eta nola tartu duzu arkume bat? Ikusin genuen arkume bat, nama esaizko aintzion titia ematea. Ai, Nelson, gisa joa bera. Hartu genuen hasieratikan oso txikila zan, bakarrikan TBT-zekan. Historia nahon duzan, nahiko gaizki. Ai, Nelson. Eta, bueno. Ezagutu ezagun, Nelson, pixka bat, ez da, Nelsonekin egon nahi dut, eta Nelson txikitino, ai! Nelsonito. Hau da, ikusiko duzuen irudirik politena 2024an. Enamoratu egin naiz da. Aritz, goazen gorputza mugitzera zirkoa datorrela. Bueno, espero dut harik eta zaik ez jartzea, Alturarekin zelan? Bat 75, komplejorik gabe. Bueno, agian elkarrizketa zoiek egitea honena, Venga, guazen. Baina eserita bada hobeto, ze orain, karo, esan diazu eta gero erreakzio hori izan, bat 75 ez da altua? Ondo. Osea, da average baina altuago. Ondo dago, Hemen gaude beste behin gure gonbidatuen txokoan. Eta ai ama, ze pozik gauden gure bi gonbidatu puska hauekin. Beñat eta Ekain. Eskerrik asko etortzearren, gure zirkutik. Zer modu? Zemoz, earki hemen guztua, gonbidau gaitu zuelako, eta bueno. Beñat eta Ekain gure zirkuko partaidak dira, eta gure zirkoa Euskal Herriko lehen zirku ibiltaria da. Bertan, Ekain payaso eta malabarista da, eta Beñat monoziklista eta malabarista ere. Zirkuan sartzeko grina nondik jaiotzen da, edo nondik jaiotzen zaizue gogo hori? Periodikoan ikusi nuen zirko eskola atzuk eman martiela. Itxaron, Beñat, periodikoa irakurtzen duzu?
Osea, tipiko kafia eta krosanakin eta fras periodiko irakurtzen horietako zara. Eta 11 urtekin bai monoziklista oso ona zan. Egun baten nera mona etxeko balkoien neola, ikusi nun pertsona monoziklon, eta jo esan nun. Hori nahi dut. Hori behar dut. PlayStation da olako Ez da hori nahi dut, hori behar dut. Behar dut. Bueno, Ekain, eta zure kasuan? Bueno, nik txikitatik pailazo izan nahi nun. Eta pixkanaka, etxien lanpara asko puskatu nituen. Horrela ikasten da, Bai, ezta? etxe ondoko frontoira bialtzen ninduten, etxetik, segi malabarak itea kalea, eta kalin egun osue malabarakin. Eta gauza bat, zeinek erakutsi, eske lehenu esan dugu monoziklista eta malabarista. Baina monoziklo bai, eta malabarismo, Ekainek erakutsi diten. Claro, baiet. Bai, esan behar da, maestro. Kuriosidad daukatze, ni enaiz ibili zirkuan, baina zirkura joan naiz publiko bezala, eta nik beti kriston tentsioa dut nire gorputzean. Ia, aber, malabaristaren bat, edo trapezistaren bat, edo jauzi behar diren, edo zerbait pasatu behar zaien, zuek tensio hori publikoan igertzen duzue. Hau monoziklotik eroi izan danien, Claro. inkan, aitzezuta publiku egiteu. Hori. Kambio, malabarista pelota gero itse zaizkio, eta segun jendik iteu. Haupa Ekain! Edo beste batzuk itebek, banitxagin ere gozitzaien. Bueno, Irukote, eta orain kalera joango gara, ze kaleko jendeak galdera bat dauka zuentzat. Oso ondo. Egon txarrik izan aldezue zirkuan. Bastante. Bastante? Bai, netzako kerrena izan zan behasaien gerela. Baina justo ni bizi naizen herrin, Aitona, Amona, dan aktorio hartzien. Jagorturi neon, lehenengo manaldi eta gaizki guztaz. Bigarrena eta gaizki. Gero, truko errex bat itea jun, oza, esatezula, hau ezin ez fallo. Oza, imposible hau fallatzea. Osa, gaizki falloekin. Baina fallau, askotan gertatzea, ez dakiz sentitzezu hemen barrun pelota bat, ez dakizula goitiko betik ateako zaizun, eta zaude hor aguantatzen, pailazoz jantzita, hei, pron-pon-pon, pon-pon-pon, da hitezu. Bost pelotakin, tiki. Cuidao, aprieta. Kontuz, bukatzezu numerue, ertetzezu, da hitezu. Oi, ze ondo sentiu nintzen egun hortan. Baurrena goazkalera beste galdera bat dute eta zuentzat. Etorkizunean zirkoan ikusten duzue zuen burua? Bakit, ikasketak diela eta momentu baten igual ezingoetela beti bezala ibili zirkon, baina bai ikustetela bainiken zirkon jarri, bai. Zure burua? Eta nik bai, beste egiten ez dakit. Argi utzi duzue zertan egiten duzuen lan eta zoriontzu zaretela, baina zertan ez zenuketen inoiz lanik egingo. Hori galdetu dugu. Ez nuke lan egingo ofizina batean sartuta 8 ordu mahai batean aurrean eserita. Bale, nik inoiz lan egingo mekanikan. Ni inoiz ez naiz izango albaitaria. Nik arkitektura ikasten dut eta ez nintzateke medikoa izango. Ez nuke inoiz lan egingo historialari bezala. Sukaldaritza, ze saiatutare bota ingo ninduten. Ez ara sukaldari ona? Letxez. Ni psikologo nik uste nintzela izango. Zergaitik. Norbait etortzea aldin bazai bere pareja arazokin, o ez da izan pasatzen Esango zaiola. zenioke, nahi duzu monozikloan egiten agian pixka bat desestresado animatzeko. Nahiko problema badia hau, oin beste irautzen azteko. Bueno, mutilak, beti saioren amaieran gonbidatuarekin jolas bat egiten dugu, baina gaurkoan pentsatu dugu agian zirku ikuskizun bat egitea. Ez dakit zuek lagundu ala... Gu zehose bazaki hau. Zer badakizu, Gu lagunduko izuego. Ongi etorri gure zirkura! Opa! Eta orain zuekin ni. Osondoane! Hau ez duzu ikusi.
Maravilla bat, Bueno, neskamutilak eta Kalaskaren ikusle guztiak eskerrik asko ikusten ditu, baina guia joan egin behar gara. Goratu zare eta jarraitza gure zirkua Kalaskaren. Ai, ama! Tope! Ai, Dios, Ane! Gure platoa! Agur, eskerrik asko biak ikasta gaitik, agur! Hau de zirkue. Hau bai, hau. Hori bai.